Atentatua gertatu eta astebetera, ez dago jakiterik gertaerek zer ekarriko dioten Kataluniako prozesu subiranistari. Baina egunotan, agerian geratu da, Katalunia prest dagoela bere bidea egiteko. Egoerari aurre egin diote eta Generalitateak eta Mossoek sinesgarritasun mezua ematen asmatu dute egoeraren kudeaketan. Estatu itxura eman dutela ere esan dute nazioarteko hedabideek. Gainera, gizarteak kolektiboki erantzun du, bakearen aldeko ahotsa altxatu eta salbuespenak salbuespen, islamofoberen kontra agertu dira. Espainiako gobernuak berriz berandu eta traketxe erantzun du, ez da presente egon eta gainera katalan gehientsuenek ez dutearen beharrik sentitu. Aukera paregabea zeukan Madridek batasunaren ideia indartzeko une emozionala baliatuta, baina oraingoz ez zaio ongi atera. Orain ikusteko dago noiz apurtuko den Madrilek emandako batasun mezu azalekoa. Pentsatzekoa da batasun hori laster apurtuko dela erreferendumaren bultzatzaileak erabakiak hartzen hasten direnean eta doluekin amaitu ostean. Bihar hain zuzen, manifestazio jendetsu egingo dute Bartzelonan, erasoen kontra. Ez daukagu beldurrik lelopean, eta bertan izango gara gure irakurrei ba, momentuko giroa zein dena saltzeko. Igandeko egunkarian zaba jorratuko dugu baia, izan ere, bakerako aldarriaz gain, urriaren bateko referendumera begirako tentsio politikoak ere esenifikatu daitezke nola baitz bihar.